Entzun alduzu inoiz Jainko amari buruz. Biblia Jainkoaz testigantza ematen duen liburua da. Gure aita zerukoa. Jesusek Jainko aitaren existentzia irakatsi zigun. Paulo apostoluak Jainko amaren presentzia irakatsi zigun. Bestea, ordea, libre dena, goiko Jerusalemen irudi da, eta bera da gure ama. Naturaren printzipioaren bidez ere, Jainko amaren existentzia ezagut dezakegu. Usain gozo eta kolore anitzeko loreak. Zerurantz zuzen hasten diren zuhaitz freskoak. Lehoia, belardiko erregea. Arranoa, zeruetako jauna. Arrain tropikalak, itsasoko moda ereduak. Eta haurtxo kutuna. Guztiek amaren bidez jasotzen dute bizia. Orduan, nork ematen digu bizi espirituala? Izaki guztiek amarengandik bizia jasotzen duten bezala, bizi espirituala Jainko amak ematen du. Espirituak eta emazteak diote, zatoz. Entzuten duenak ere esan beza, zatoz. Egarri dena betor, eta garbeza doan, nahi badu, biziaren ura.